17. mendeari zorigaiztokoa esan izan zaio, badaude horretarako arrazoiak, batetik geldialdia biztanlerian naiz ekonomian. Bestetik gerla, erlijioa dela eta edo besterik gabe, Europan nor nagusituko. Espainiaren dako alaxe izan zen zorigaiztokoa, gainbehera militarraren garaia izan zen, kontinentean Frantziaren alde, itsasoan Ingalaterraren favore. Barne zatiketaren garaia ere bai, Kataluniak eta Portugalek sezesioaren autua eginda. Gaztelaniazko literaturaren distira da horren ifrentzua. Nafarroari berriz, garaiaiek indartze bat ekarri zioten politikan eta nortasunean, eta oro bat ekarri bere historiografiaren sorrera. Ameriketatik alaber, emigratzaile indianoen dirua eta artoa heldu ziren. Barrokoaren mendea zen, mundu katolikoak mundu protestanteari erasoa jo zionekoa. Hizkuntzaren eremuan ere islatu zen hori guztia. Erromak bulkatu zuen herria bere mintzairan evangelizatzea. Latinak liburu zainduetan eta liturgian irauten bazuen ere, elebiko kateximak agertu ziren, euskaraz eta erromantzez. Administrazioak eta eskolak baztertuta, euskarari elizan eta etxe barrenean baizik ez zitzaion aterpe ematen. Erdarazko hezkuntza Nafarroako herrietan edatuz joan zen euskararen kaltetan. Hegoaldean gaztelaniak eta iparraldean frantsesak prestigioa hartzen eta ematen zuen, monarkia boteretsuen makineriaren bulkadaz. Euskarak berriz, ahozko hizkuntza izaten segitzen zuen, eta gero eta larrekagoa ageri zen jendearen begitan. Ezarian, herrikoia den guztia bezala, prestigioa galduz joan zen zabaldu ahala eliteen ideologia, oro arrazionalismo eta zientzia.